Azken asteburuetan, Oriako limusin taldeko txirrindulariek Gipuzkoako txapelketa izan dute. Bai linean, baita taldekako erlojupeko proban ere. Eskolartekoek emaitza bikainak lortu dituzte. Lineako proban, Alebi mailan Uliana Olanok nesken txapela jartzea lortu zuen, honela Gipuzkoako txapeldun berria bihurtuz. Infantilei dagokienez, Julen Dorronsoro lortutako bigarren postuarekin Gipuzkoako txapeldun orde bihurtu zen. Hirugarren postua Ander Rusandizagarentzat izan zen eta laugarrena berriz Iñaki Diazentzat. Taldekako erlojupekoan ere ez ziren atzean geratu limusin taldeko eskolartekoak. Bai alebinak baita infantilak ere Gipuzkoako txapeldun berri bihurtu ziren eta. Azken lasterketan, anoetan limusineko infantilek beste behin podiuma osatu zuten. Lehenengo postuan Ander Rusandizaga sailkatu zen, bigarren postuan Julen Dorronsoro, hirugarren postuan Iñaki Diez eta laugarren postuan Jon Ansa. Lehenengo lau sailkatuak Oriako limusin taldeko txirrindulariak izan ziren. Kadete eta juveniei dagokienez, asteburu honetan Gipuzkoako taldekako erlojupeko proban hartu zuten parte. Bertan, juvenilek 6. postua lortu zuten eta kadeteek denborarik onena zeramaten arren, taldeko batek bizikletan izandako matxura baten ondorioz 3. postuen sailkatzea lortu zuten. Kadeteak ere denboraldi borobila ari dire egiten. Taldekako 3 garaipen lortu dituzte errepideko denboraldian zehar eta Unai Iribarrek 5 lasterketetako garaipen lortu ditu. Juvenilei dagokienez, pasaden asteburuan Mutrikun taldekako saria ere jaso zuten eta azken lasterketan Zegaman Aitor Zurdok 6. postua lortu zuen. Talde lan bikaina burutu dute denboraldian zehar eta horren emaitza bistakoa da taldekako garaipenari esker.